Kaixo, kaixo, nire supertxiki eta superfamiliak. Zer modu zaudete? Itziar Zabal naiz, aurre mentorea, psikopedagoga, reiki eta heziketa fisikoko irakaslea. Badakizute bizitzan zein importantea den edo garrantzitsuena den zer pentsatzen dugun guri buruz edo edozein ohitura osasuntsuri buruz. Munduan badaude pertsonak, agian ez dituztenak oso ohitura osasuntsuak, baina hori pentsatzen ez dutenez ez die gehiegi eragiten, bai? Agian ez dakit, elikagai ez oso osasuntsua jate dituzte edo edaten dute, baina beraiek uste dutenez ona dela edo disfrutatzen dutela, ez daka hainbeste kalterik. Beraz, hortxe ikusten da zer dan importantea. Bi gauzak dira. Baina, gehien eragiten duna da gure sinismenak horri buruz. Badaude pertsona batzuk usteutenak 8 ordu ez badute deskantsatzen, oso gaizki esnatuko direla. Hori ere azkenean sinismen bat da. Azkenean gorputz bakoitza ezberdina da eta norberak neurtu behar du bere atsedena. Oso importantea da atsedena. Baina, sinismen batzuk daude eta nik ez nituzke hain zurrun hartuko. Baizik, sinisten duzuna da horrek markatuko dizu bizitza. Beraz, erabili botere hau eta kontaidazu nola erabiltzen duzu.